Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa aste erabakigarrian sartu da, ostiral honetan edo astelehenean bukatzea aurreikusi baitute. Gertakaria bera salatzeko, bai eta gertakariaren trataera salatzeko ere, asteburuan elkarretaratze masiboak egin dira estatu mailan. Iruñean, asteazken honetan egin dute elkarretaratze isila. Goizean biktimaren abokatuak adierazpenak egin ditu epaitegiaren atarian azpimarratuz bizitza berregiteko eskubide osoan dagoela neskatua. Ziurtatu du epailek ez dutela neskatuaren sare sozialetako argazkia haren kontra egiteko erabiliko. Epaiketa hortziralean edo astelehenean bukatuko dela iragarri dute. Asteburuan gaiaren trataera salatu eta biktimari babesa adierazteko elkarretaratzeak egin dira estatu mailan. Iruñean aldiz Lunes Lila eta Andrea elkartek antolatuta, asteazken honetan eguerdiko 12etan kontzentrazio isila izanen da justizia jauregiaren atarian. Guk sinisten zaitugu sexu indarkeria matxista ere bada lelopean eginen da elkarretaratzea.